Ongietorri, maiatzaren lehena gaur, langileen nazioarteko eguna. Lanak duin bihurtzen du pertsona, idatzi zuen Marx filosofo alemanak. Baina Marx bera dugu esplotazioaz ere mintzatu zen lehenetarikoa. Esplotazioaz eta baita laneko baldintza okerrez, onartezinez. Mendeterdi igaro da pentsamendu iraultzaile haietatik. Geroztik esaten zaigu gizakia aurrera bidean dela etengabe. Baina 21. mendean badira, egungo lan merkatuan baino ezagutu ez diren gehiegikeriak. Haien biktimak gaur urranditan. I was happy in the haze of a drunken hour, but heaven knows I'm miserable now. I was looking for a job and then I found a job, and heaven knows I'm miserable now in my life. Why do I give valuable time to people who don't care if I live or die? Badau jentia, galdetu ostana baina zer, alfa desagertu itzen da. Baina hori ezin da. Hemengo Ibarko jente nausizak eta galdetu izan dozte. Eta esatzen bai, desagertu inbia da. And heaven knows I'm miserable now. Dano eskalera, barruan daudenak eta kanpoan gaudenak. Dano eskalera. Oh, why do I give valuable time? Sartzen zara lan prekarioa den munduan, enbolbitzen zaitu eta ez duzu irterarik ikusten. Gude deuenak etorri diela ikusten zelan egiten da lan, eta ber, zenbatek aguantatzen da. What she asked of me at the end of the day, Caligula would have blood. Azken erizainen behatokiaren arabera, erizainen 70% esan zuten erreta daudela. In my life, why do I smile? Mesedez, gero deituko dizute telefonoz eta esango dizute ebaluaketa bat egiteko. 9 edo 10 ez badidazu jartzen, gero daukat zigor bat. A la 1 de la mañana se bajó de la furgoneta, se roció con un bidón de gasolina y con un mechero se prendió fuego. Se puede condenar a un empresario que abusa de un trabajador, aunque el trabajador acabe suicidándose. Esto no lo había antes y ahora sí lo hay. Ez dakit zuzeme pertsona hurbildu jatasan esaten. Jo, nire bai pasaiatan. Jo, ni orduan gelditu nintzenean, negozien eban despidoa. Eta nire, baina, hainbeste, benetan, pillo bat. Ezagutu dituzun kasu horietan, ikusi duzu emakume gehienek zu bezala borkatu dutela edo zerbait negoziatu dutela? Negoziatu dute. Zau supervulnerable. Nik ulertzen dut, momentu horretan esatea, nik ez dut nahi pasau txarto, nahiago dut hartu dirue, eske gehienak, gehienak hartzen dabe dirue, eta denuntzia jartzen da bienak bebai, heltzen dira akordiora. Ez da biten salaketa publikoa. Zoritzarrez, gaur egun badakigu horrelako egoerak asko gertatzen direla, eta gero eta gehiago. Osartzen direnak denuntzia egiten, ez dira amaierara heltzen. Burura etorri zitzaidan bebait, zenbat eta zenbat emakume etorri zaizkigun horrelako egoerekin, eta zenolako zailtasuna dazkagun gero benetan hori gertatu dela frogatu ahal izateko. Eta heldu nintzen batzarrera eta mobila ipinin eban grabaketa bat egiten. Gure elgarrizketa grabetako. ¿Tú no quieres irte? No. Yo no puedo tenerte. ¿Y qué hacemos? Pues no sé, yo te digo una cosa. Podemos ir a juicio, podemos ir a lo que quieras. Vamos a acabar mal. Ya sé, vamos a acabar mal. Vamos a acabar mal. Yo no sé si quién va a ganar. Si vas a ganar tú o voy a ganar yo. Yo te digo una cosa. En mi puesto de trabajo donde estás ahora no vas a estar. Te lo digo desde ahora. Bilera hortan bota zirenak entzuterakoan, zer pentsatu zen? Amorrua, lehenik eta baina amorrua. Amorrua, alde batetik ere postasuna, bera grabatu izanagaitik,
No tienes que dar mi puesto de trabajo, Carlos, Sí, por ley. pero te voy a... No, por ley me tienes que dar mi puesto de trabajo. Pero bueno, pero no vas a estar en la oficina. Estarás en otro lado. ¿Cómo no voy a estar en la oficina? ¿Qué es mi puesto de trabajo? Pero Que yo no me amenaces. Postasuna, pentsatu nulako, grabaketa horreri esker, ziurrenik, bueno, bagian borroka beste indar korrelazio bat hartzen zuela. Te lo digo, Yanire, que vamos a acabar mal. Vamos a acabar mal. Pero vamos a acabar de estas formas. ¿No estás dando cuenta? Que no estamos acabando, que voy a dar una indemnización, vas a tener 2 años de paro y vas a estar muy tranquilo. Luego igual vas a estar mal y a lo último no te vas a llevar nada de dinero. Porque te vas a estar mal, porque vas a encabronar a todos, porque voy a poner todo, se va a marcar todo. Orain epaiketan pentsatzen zaude. Bai. Noiz daukazu. Bihar. Zelan egune gaur? Ondo, urduri. Bai, Azkenean ja biherko pasetako akasia, bai, izta. baina piloa. Janire, zer modu zaude? Bueno, urduri, agobieta ez dakit. Momentu honetan, asko sufritzen edo ez hainbeste? Bai, ez dute asko lorik egiten, eske urduritasunek azkenean buru edoa bakarrik gabetan ez dutenan lorik egiten, umeak ez dut izten lorik egin, orduen denpora guztien hau gai honeri buruz pentsetan, eta gauza da ganera, berbaiten dutenean, emozioak eta ez dut kontroletan ondo, orduen dago gorra. Janire, gure gaurko protagonista nagusia. 30 urte ditu, bere historia entzutea zinez merezi du, hasi eta buka. Orain badakigu epaiketan zer gertatu zen, zer gertatu den. Ez noski elkarrizketa grabatu genuen egunean. Janireren historia hau hasten da, lanean esan zuenean, haurdun zegoela. Espero zenuen honen moduko arazoak izatea lanean? Ez, egi esan da ez. Betidanik izan duzu argi administratibo lanetan ibili nahi zenuela? Bai. Eta horretarako egin dituzu ikasketak? Bai, hori da. Ze ikasi duzu? Administración y finanzas, grado superior ineban. Zain zen lankideekin eta jefearekin zeneukan erlazioa? Ona. Ona. Ez dakit, harreman normal bat. Zer egiten zenuen? Nik administrazio lan guztie, kontabilidadea, fakturazioa, albaranak, eskaerak, hornitzaiakaz, bezeroakaz, tratu guztie, kalidadea bebai. Dana. Ordenagailu erabili behar zan edo zer gauza, nik eten eban. Balantze oso positiboa egiten duzu, 5 urte horietatik. Bai, oso gustora nintzen. Eta 5 urte pasatakoan hasi ziren arazoak? Harina haurdun gelditu nintzen, eta hor hasi ziren arazoak, ja. Formatu nebazan 2 pertsona ni joateko, baja hartu baino harina, eta gero baja hartu neban. Dana ondo, printzipioz, eta saiatu nintzenan bueltetan bajatik, batzar bat egin neban nire jefeagaz, eta asesore barri bat etorri zan, eta horri hasi ziren, hostien zelan nahiago da bien ni ez buelteta lanera, despidoa negozietako eta ez bueltetako. Hola, muy buenas. Este es el nuevo asesor, Yanire. ¿Qué tal? A ver, ¿tienes alguna propuesta para nosotros? No quería hablar, no sé de cuándo se me terminan las vacaciones, no sé nada. Bilera hortara, susmoren batekin joan zinen? Bai, atzeratu dozten bare bat bider bilera. Eta? Eta heldu nintzen batzarrera eta mobila ipini neban grabaketa bat egiten. Gure elkarrizketa grabetako. Zergatik, zer espero hortzen nuelako? Ez dakit, gauza esan, ez dakit, espero neban, ni afiletago nintzen sindikaturetan, nahi neban, badazpada honeri egunen kalkuloa eta hori dan, atxartu iten badoztie, eukitea zeo zer... La maternidad supone que la acabas el 11 de octubre. Eso, sí. Según he visto un poquito el convenio colectivo, ¿sí? Vuestro tenéis 30 días naturales. Agosto entero, sí. Que sería 30 días naturales. Gero sindikaturen noanean, jakiteko ia datuek ondo esan dotzeta zela. Ya te digo una cosa, yo por mí, para ti, sería acabar con nosotros, te doy el finiquito y también lo que te corresponde. ¿Pero por qué? Joder, es que yo ya no puedo tener estrés en la oficina, Yanire. Pero mi puesto de trabajo lo tengo que mantener. Es un derecho que tengo puesto de baja por maternidad, que no es todo. Que ya sé que tienes, pero ¿y dónde te cuadro ahora?
Pues en mi puesto de trabajo, me devuelves mi puesto de trabajo. Sí, pero es que tu puesto de trabajo me lo está cumpliendo otro. Pero tenías que haber metido en sustitución bien. Cuando yo vuelvo se va la persona que me está sustituyendo. Eso es legalmente Pero posible vamos aquí. a ver, yo con Javi le estoy pagando menos que tú, encima me está haciendo más el trabajo que en 8 horas. ¿Qué le hago? Es que lo que no voy a cargar, lo que me decía, el de 3 en la oficina no puedo tener, ya iré. Ya, vale, pero eso no es mi problema. Bueno, yo pues yo yo te necesito digo trabajar. que yo te voy a dar una indemnización. Que se ha fastidiado. Pero yo no me quiero ir al paro, yo quiero trabajar. Nire eskubidea dela bueltetea, baina buelteta manaz, ez doztela kondizio bardinek mantenduko. Ez nazela gongo ofizinan, galduko dutela azkenean osasun eta dirue, hartzeko diru eta ez dugula, bestela amaituko dugule txarto, mehatxuekaz. Zuk momentu horretan, lehenengo bilera horretan, mehatxu moduan bizi izan zenituen komentarioa. Bai. Argi eta garbi. Bai. Ez zeunden galduta eta argi eta garbi ikusten zenituen mehatxua. Bai, argi eta garbi izan eban, txarto paseko dozu, hartu dirue, gero alduko dozu dirue eta osasun, gauzake, nik esaten baina, bueno, zer dau? Eta gero, asesorak esagotzen, badakigu epaiketa batera bagoaz, zure eskubidea dela bueltetea, baina hori, azkenean egongo dire lupagaz begire zure lana, ezingo dozu egin zuk nahi dozune, bueno, halako komentario pilo bat. Sé que tienes todo el derecho a quedarte y además también sé, y te lo digo por experiencia, que cuando se llega a una situación de este enfrentamiento no es bueno ni para unos ni para otros. ¿Vale? Y yo he visto situaciones muy desagradables que han afectado incluso a la salud. Y no me gustaría, en este caso, que eso llegaría. Eta bilkura hortatik zenbatera tokatu zitzaizun itzultzea? Azaroan izen zan, eta ni buelten nintzen urtarrian. Nola pasatzen dituen hilabete horiek? Txarto, ja urduri. Ja agobieta. Zertan pentsatzen? Ez dakitela zer paseko zan. Ez dakitela ia ondo iten nauen, ez dakit. Lasai. Itzultzeko momentuan pentsatzen zenuen asko? Bai, egunero. Hile bat harina hoia nintzen ametsetan lanagaz, txarto. Oso txarto. Eta iritsi zen, eguna. Nola joan zen? Jo, heldu eta jarraian kara ni ofizina sartu nintzen. Eta lehenengo zauztien adabitu horteko zu portatil bat, joango zara beste gela batera, eta han ningo dozu lan. Orduen ni bakari gela baten, portatil bategaz, eta zauztien, bueno, inbar dozuz, hojas de costes, kalkuletea ja presioa zein zan eta hori. Eta horretarako, karo, nik horretarako datu batzuk behar nebazan. Baina ez doztien emon aksesorik ez aplikaziora, ez eseri. Osa, eukin eban Gmail bat eta Excela. Eta horregaz, datu bat behar neban bakoitzan, joan behar nintzen eskatzen beste, ofizinara, zetez. Eta esan, falta ja eta hau datu bat. Orduen eurek emailez bialtzen doztien hori datue, eta... Era bat baztertuta. Bai. Eta bien bitartean ikusten zenituen zuk formatutako pertsonak zure lehengo lana egiten? Bueno, nik ez nebazan ikusten beste gela baten egon zilako, baina bai, hori egiten ebien besteak bai. Eta gainera nik joan behar nintzen eureri laguntza eskatzen. Mesedez bialdu hau. Osa, zan impotentzia, zan... Ez dakit. Dana... Osa, esate, a ber... Osa, emoten moztezu akseso aplikazioa ez egon behar 8 biderregunean joaten ofizinara eskatzen datuak. Osa, hori zentzazina ja, deskonfiantzana, zentzazina zelan ja ez doztien emongo hori konfiantza barriro nire lan egiteko. Osa, ez doztela berreskuratuko nire lana. Lankideak zu babesteko prest ikusten zenituen? Tailerreko bategaz, harreman oso ona dekotena, hori bai, baina azkenean bere lana da, bai. Osa, berak ez eban euki influentziarik niri laguntzeko dez, eta beste biek oficinakoak, azkenean euren lanpuesto ez egoen hor jokoan, ez? Nik buelteta eman nintzen, uretako bat joan behar esan. Orduen, eta gainera hori, bat jefean loba eta bestea jefean lagune. Esan doztien, mobile izteko takillan. Zergatik? Ez dakit, nik uste dut nahi nebiela ni joatea. Nahi nebiela lortu ni esatea, etzen do gehiago eta noa. Orduen, a ber, lelokeria dire, baina, esan doztien ezin dutela jan ezer lanean hauen bitartean. Kendu ebien, kafe makina kendu ebien. Osa, holako gauza pilo bat. Zorroztasun hori lehen ez egoen, ez, keba, ez ebez.
Ezebez. Nire sentsazioa zen, aldotela nire lana superondo, anazela egon, etorten puntual, urtetan puntual, saiatu onera egoten, baina ez duen bala lortuko ezer. Azkenean nire jefea egunero sartzen nintzenean modu txarrean etorten zan esaten, aber nosko ekingo duten nire lana hainde, baina txarrera, dana tonoa beti ez egokie. Momenturen batean, erantzun txarren batekin jo zenuen jefearen kontra, edo... Jo, bai, azkenengo, hartu baino azkenengo gunean, bai, okin gendun, bronka bat edo, bai, hasi izan tonoa igoten bera, eta saltzetan, nik ez dutela aguanteko hori, azkenean, ni lanera natorrela, eta ez dela ez nire ama, ez inor, ni zarata aiteko, eta ez dutela tolere behar, eta ez dutela tolereko, ez dutela nahi. Eta, egun horretan, urte nintzen lanetik, negarrez, eta esan baina ez da. Egia esan da, denpora gitzi buelten nintzen, baina ez esan hori, sentsazioa zen, zetako nau pasetan txarto, ez badut lortuko lana mantentzea. Azkenean, nau izten nire seme ikastolan, nau ona torten txarto, ez dut iten lorik, zetako. Zenbat egun egin zenituen aurrunaldia eta gero? 3. 3 egun besterik etzen dituen aguantan. Eguena, barikue, azte buru pasau eta astelenean eukin gendun hori bronka, eta martitzenean joan nintzen ja parte askatzen, mutuara joateko. Mobin edo jazarpen laboralik egon ote den epaileak erabakitzerakoan, diotenez bete beharreko kondizioa omen da, mobina luze gertatu izana. Entzun duzuenez, Janirek 3. egunean erabaki zuen, 4. lanera ez bueltatzea. Itzulera gogorra izango zela ohartarazi zizuten sindikatuek, baina 3 egun besterik ez aguantatzeko oso gogorra izan zen. Niretzako bai. Baina nik uste gehiago zen nire buru, azkenean, bai, egoera zen oso gogorra, oso txartu bazen, baina niretzako txarrena zen, etorte atxera eta bentzeta, Jobier barriro, eta zetako. Eta zetako hori zen, zetako, ez dut lortuko. Eta gota bazetan txarto, enbalde, zetako. Eta bari, erabakin eman, egin eman berba sindikatu egaz, eta esan dut joten ezin du gehiago. Ganera, egon zen sentsazio bat ja, azkenan nik galduko dutazela formak, ez? Horarte dana ondo inebala, eta helduko da momentu bat nire jefea etorriko dela txarrera, ipiniko naz ni txarrera, eta azkenean ezingo dut gehiago eta nik esploteko bat, eta hori zen eban nahi. Orduen, hori zen. Eta azkenean pentsatzen duzu, eta dana ordunaldi bategatik? Bai. Eta ganera nintzartu sentitzen nintzen, pentsetan, eske bakarrik aguante dut 3 egun, eske aguante barren eban gehiago. Eta azkenean da dana bola bat, eta eske ezin eban gehiago. Bitu pase daia, 3 hile eta oraindik nau oso txartu berzetan. Haurdunaldiaren ostean, 3 egun horiek lan egin, eta gero zein izan zen konponbidea? Jartzea. Antsietateagatik. Bai, hartzea, sindikatu gazin eban berba, ia konponbiderek egon alzan, baina esan egon. Eta orduen ja denuntzia jartzea erabaki gendu. Hilabete guzti hauetan, etxean nabaritu dute txarto zaudela? Bai. Zertan? Badanean. Nire animoan, galduna, espile bat, ez dakit, danean, generalean. Eta gainera, suposatzen da hau, zure bizitzako etaparik politen eta izan behar dela? Hori da txarrena. Semearekin. Sentitzea nagoela galtzen momentu oso poli bat, negaitik. Ez duzu lortzen buelta ematea eta esatea, azkenean lana besterik ez da? Bai, saiatu naz eta egunean zehar eta erreza bada. Ez badut gaiari buruz berbaiten eta erreza bada, baina gabetan azkenean, buru edoa bakarrik. Azkenean, eta nago egunero lanagaz pentsetan, eta hori, azkenean pentsetan, zer alne banei nobeto. Edo zer alne banei nobeto, baina ezke, dakit. Nola uste guzu emango diozula buelta? Denporagaz.
uste dut pase behar dela denpora, eta dana pasetan da, azkenean denporagaz. Orain epaiketan pentsatzen zaude. Bai. Noiz daukazu? Bihar. As soon as you're born, they make you feel small by giving you no time instead of it all, till the pain is so big you feel nothing at all. A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. Baina nahi dut hori, denuntzia publikoa hain da, hori, enpresa konturatza, ez dela berak nahi dauena, berak nahi dauen moduan. Boto dut diru eta jazta, ez da holan. Azkenean, ni pertsona bat naz, nire bizitza dekot, eta hori, hau momentu fastidio hostie. Eta orduan haurek eukite horren reperkusioa, ez? Bai, zezuk izan zenuen aukera, diruarekin etxera itzuli. Bai, hori da. Eta jazta. Momentuko zan nire kontratu, ni paroa dekot, eta ez neban hau dana paseko. Baina aukeratu duzu salaketa jartzea. Bai. Eta oso gogorra da, Askotan bentze dojo hartuko bane ban dirue, ez nintzen egon lan egongo. Baina ez dakit azkenan da, zegaitik. Nik ez dut txarto eserein, zegaitik. They hate you if you're clever, and they despise a fool, till you're so fucking crazy you can't follow their rules. A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. Lasai gelditzeko modu bat ere bada, zure buruarekin lasai gelditzeko modu bat. Nahi nebana da hori, gelditu lasai nire buruagaz, pentsetea, nik indot aldizin neban guztie, nik indotaz gauzak ondo, eta eure jaso behar da bien zigorra, eta konturatzeko, eta holan ja, ez da izango hori impotentzia indabiela nahi da bien anigaz, eta ez dutela zerein, ez? Azkenean, nik bezazin dut askorik egin, azkenean epaile batek esan behar dugu, ez? Baina, hori, zentazin jade, gitzenez, saiatunaz. Saiatunaz konpontzen gauzak, saiatunaz aldatzen gauzak, eta, hau indatorrela datorrena. A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. Proiektu berria daude, dakagu lana urtetar dirako, eta gero apatian etortzen da estintzioko ere honekin, da sepera flipa egitezuela. Badau jentia, galdetu doztana, baina zer, Alfa desagertu itzen da. Baina hori ezin da. Hemengo Ibarko jente nausizak eta galdetu izan dozte. Eta esatut, bai, desagertu inbia da. Egun batian esazeskuen jaitxi behera eta da, proiektua zegoa zela, eta gero, ezetz. Ez, gero ja ez zala errentablia eta ez zagoela ez zarez. Nik horrek eta inbertzio handi bat egin behar zala, aurrera jarraitzeko, eta ez tekizeko dakizu. Igandean beti oketzezu ez, asteleneko depresio txiki hori lanean zaudenien ere, gerban zaudela okerra bada. If you want to be like the folks on the hill, a working class hero is something to be. A working class hero is something to be. Bistan denez, Eibarrera etorri gara. Gurekin dira Maite Osoro eta Joseba Urkaregi, Alfa enpresako langileak. Azarotik daude greban. Bien kasuan, senarrak eta emazteak Alfatik kanpo egiten dute lan. Familietan badute gutxienez soldata bana. Duela 5 urte, 800 langile ziren Alfan, egun 200 inguru. Pertsonalaren murrizketaz gain, lan baldintzek ere beherantz egin dute urteotan. Gainera, abenduan enpresak likidaziorako ere aurkeztu zuen. 121 langile kaleratzea ekarriko luke. Nik ezagutu den enpresariak ez da bitzen hori. Normalian nahi da bena da langile ondo gotia eurak ondo goteko. Neri hone pentsatze jataz, ez nahi esatera hitzik, hobeto ez. Hauek
enpresariak, enpresaria dian, eurak ari dira enpresak saltzen, talde hori desegiten ari dira. Azkenian ematen du negozioa beste badala. Dana pentsatzen deuna, ez? Beraiek ez dut esaten, baina, bueno. Bai. Ez da ginen bukatuko duan. Plasentziako enpresa hori Gol izenekua saldu zutenian, ez dakit, korear batzui saldu ziren, saltzen duten gauza bakoitzatik 1% eramaten dutela. 2.300.000 euro hiru pertsonen artean banatzeko. Hasi zen planteamentua, zelan soldatan murrizketa bat eduki genduan, pixkat rekuperatzeko zelan egiten genduan. Eta, esan zezkuen itxoitzen, gero bonbazo izan zen, sesio bat, kalera zoia zela jente guztiak, kalera. Orduan hori izan genduan, ez hau ezin da, eta aukeratu genduan greba itxia, urten zen asamblada baten, urten zen greba itxia, eta orduan grebara. Bozketak garbia izan zen, atera zen. Batzuk, barrura juntzian, lehenengotik, beste batzuk gero xeo, besteak kanpoan geratu ginen. Gizu, askotan beldurrak, buruak esaten duen kontrakoa egiten diola, pertsoniari. Ni ez nago lanian, baina nire lanpostuan bateron batek eta renbia dau. Ez dakitena da zein dagoen exactamente nire lanpostuan, baina bateron bat dau nire lanpostua eitzen. Suertia dakat, bikotea lanean dago, eta moldatzen gara. Ez diogu inori dirurik eskatu behar, beste batzuk zoritxarrez inbiar esan duten bezala. Naiz eta, asamblea barrokorrean greba urten, batzuk barrura joan dira. Orduan haiekin zaila da, egun batzuetan, bai, agurtzen dozuz, baina beste batzuetan agurtzeko gogoripez. Ezin dut agurtu bez, ez dakatu morerik. Danok urten izan bagendu, historia aspaldi dugauten gozala. Uste baiet. Erabakitakua aurrera joan bazan, danok batera, nik uste dut, egoera hau ez da izango berdina, ez da urrik emon da bez, eta nik uste dut dana bukatuta gongo zala. Nik pentsatzen dut baiet, baina hori da nire itxisa. Agian izango zen txarra ho, baina nik pentsatzen dut bukatuta gongo zala. Lanian bertan dakauz, ez dakit dian 3-4 bikote, bixak darela bertan lanian, eta greban darela. Eta greban darela bixak. Eta, ez dakit zelan eramaten da ben hori. Ez dakit, egizia esan da ez dakit zelan eramaten da ben. Enaiz bat ere damutzen greban egotiaz. Nik usten dut beste aukerarik ez gendukala. Baina oso luzea idala egiten da, nola pentsatzen, hainbeste denbora egongo gineanik, gogorra da, gogorra. Hombre, gaurko moroko guraldixa urtetzen da denean, emoten dugu pizkati hori eukitzen dozula, baina askotan, baju. Ez egunero da galdera berdina. Berririk eta erantzun ere berdina, ez. 49 urte dakaraz, emakumia naiz, gero nora. Dano goaz kalera, barruan daudenak eta kanpoan gaudenak. Dano goaz kalera. Ni telemarketing sektorean egiten dut lan, eta noski soldata oso txikia. Orokorrean 800 inguruko soldata. Maria Solaetxe zuekin, telemarketing alorreko langilea da eta sektorean diren kondizioen berri emango digu. Ez da, gogorrak diren alor bakarra noski. Bego Zehar eta Zornotzarra geriatria laguntzailea da Zamudioko Naguspe izeneko nagusien egoitzan. Zein da geriatria laguntzaile baten lana erresidentzia batean? Zer egin behar izaten duzue? Goizetan hasten gadenean, lehengo hasten gada dutxatzen. Amaitzen dugunean, segun zelandoan gauza, armozuk eman. Deskantzoa egiten dugu, eta gero hasten gara komunetan sartzen jentea. Ni mehatxe ingenieritza teknikoa egin nuen, sartu nintzen telemarketinean, ordaintzeko autobusa, fotokopiak, ordaindu behar diren gauza guztiak unibertsitatean, karrera bukatu eta gero praktika batzuk egin nituen,
6 hilabete egon nintzen, ez nuen aurkitu besterik, eta orduan telemarketingera berriro, esperientzia nuen, eta horrela hasi nintzen bezero marketing integral enpresan. Lana da espero zenuena, gogorragoa, lasaiagoa? Da oso gogorra, oso gogorra. Ni hasi nintzenean, esan egon, nik ez dakit hemen aguantatuko dodan. Sartzen zara, lan prekarioa den munduan, enbolbitzen zaitu eta ez duzu irterarik ikusten. Adibidez, gaur dator, Pepito Barri, esate hotzue, honek deko dieta turmiz, da diabetikoa, deko zintudoia, ez da ibiltzen, bihar deu grua, horre danak apuntatzen dozuz, baina gune edo azkenean ezin dozuz begiratu, ze denpoda edaten dotzue, eta ez deko zu denpoda horretarako. Orduen azkenean dadoazuz buruan. Eta ikusten duzun irtera da, zure lantokean gelditzea gauzak aldatzeko. Eta hortik buru atera eta beste lan bat irudikatu, kostatzen zait, ez dakit. Lan estresantea deskribatzen duzu? Oso. Nik beti libratzen dut igandeetan. Gero beste egun libre bat daukat, larun batetan lan egiten dudanean, nire kasuan asteazkena da. Baina noski, asteazkenean nork libratzen du, nik bakarrik. Fisikoki, zuen gorputzak nola sufritzen du? Zer jasan behar izaten duzu? Esaten dutzu, ez da, dekozu ez gruak. Bai, gruak edabili behar dira. Baina gruak edabiltzeko aitona monak oetik altzatzen duzunean jido bat egin behar dozu. Eta egon aldiez, egun kilokoak, eta egon aldiez, idudegi kilokoak. Zenbat kobratzen duzue nagusien egoitza horretan? Ontze bertan 1.500 inguru. Antiguitatea eta da nagaz, Zenbat urteko antiguitatea? Ni dekot 9 urte. Triinoak emote oskuez, eta 1.500. Gutxigo da bera. Esango zenuke ondo ordainduta dagoela zure lana? Ez, bat bez ondo. Ni beti esan dut eta esan gude dut, gude deuenak etorri diela ikusten, zelan egiten da lan, eta zenbatek aguantatzen da ben. Gude da etorri dira, lan egiten eta esan hurrengo egunean enator. Kondizio gogorrak tartean, inoiz gatazka are enfrentamenduak pizten dira. Behin Mariak mezu bat idatzi zuen enpresaren aurka sare sozial batean, eta enpresaren arabera, Mariak erabilitako tonua, onartezina eta zigortzeko modukoa izan zen. 2016ko eguberrietan, enpresak abonbo platillo bota zuen komunikatu bat esanez eroskik 2 lote zozketatu behar zituela plantilla osoaren artean. 73 langile eta 2 lote zozketatzea niretzat arpajotzea zen. Loteak ikusi genituenean ziren halako 2 kutxa, 14 euroko balioa zutenak. Iraina izan zen, lan baldintza kaskarrak dituzu, soldata oso pobrea, eta gainera abonboi platillo 2 lote zozketatu behar dituztela 73 langileen artean. Eta salatu nuen sare sozialen bidez, esanez, gu ez genuela hori nahi, eta nahi genuena lan baldintza duinak zirela. Eta gauza esan, hor komentario bat egin nuela, esanez, naska ematen duzue. Eta, izuna eman zidaten, hau da, 45 egun lan eta soldata barik. Meda ustea edabaki, toda residentzako langileak. Azken urtetako lan gatazkarik luzeenetarikoa izan duzue, zer eskatzeko? Eskatzen genuen soldata igoera, bajak 100,
Azkenean, klaro, hernia bat badekozun eta lanagaitzi badan edo segaitek ez dozu kobratuko uneko una. Lortu dituzuen hobekuntzak lortzeko, 300 egun baino gehiago egin dituzue greban, lanera itzuli zarete da, eta itzultzerakoan baloratuago sentitu zarete? Ez da. Izuna bete nuen, 45 egun egon nintzen lan egin barik eta soldata barik, noski. Ondoren, Mariak enpresa epaiketara eramatea erabaki zuen, baina lehenago konbokatuak izan ziren bata eta bestea, adiskidetze bilera batera. Proposamena izan zen, nik esatea, pizkat nazka ematen duzue hori, igual, edo agian, ez dakit, pizkat letxe txarrez eramanda egin nuela, eta beraiek aitortzen zuten nire askatasun sindikala ezin dela urratu. Eta hala izan zen. Dirua itzuli zidaten, alta eman zidaten segurtasun sozialean berriro, eta hala gelditu zen dena. Borrokak merezi izan du? Bai. Azkenean, oraingoan, utzi egin bagendun greba bertan bera, urrengoa zer izango da. Konbenio estatala. 7 euro 8 den. Beste Madrilen eta hortik lekutik irabazten da dena. Gogorra izan da borroka? Oso gogorra izan da, ze azkenean laguntasuna eduki dugu elako kideak eta erresistentziak eduki dugula. Beste lehen beste egun ezin izango sal egin. Azkenean esaten dozu, zertaz biziko naz. Bego, zer da zure lanetik gehien gorrotatzen duzuna? Ez izatea baloratua. Adira, lan batzuk non presio teknikak erabiltzen dituzten, adibidez, telemarketingean bezeroen inkestak etortzen dira, eta inkesta horien arabera, bezeroen puntuazioaren arabera, gero saritu egiten da langilea, ez? Zer deritzozu? Teknika horien inguruan ze iritzi daukazu? Oso desegokiak direla. Teknika hauek bakarrik sortzen dabe pertsona hau denbora guztian presionatu sentitzea, denbora guztian zenbaki bategaz ebaluatu izango dela sentitzea, eta orduan askotan gertatzen den bezala, niri gertatu zait pertsonalki eta ikusi dut jende askoren testigantza entzun dut honen arloan, da zoaz edozin dendatara, edozin zerbitzutara, eta hurrengo gauza esaten dizunan eskatuak bukatzen dauenean edo gizonezkoak bukatzen dauenean, da mesedez, gero deituko dizute telefonoz eta esango dizute ebaluaketa bat egiteko. 9 edo 10 ez badidazu jartzen, gero daukat zigor bat. Zuekin Jolanda Atxa psikologoa, lan mundua sakon ikertu du. Mobin kontuetan aditua da ere Amaia Maior, Satxe sindikatuko Bizkaiko idazkaria eta prebentzio teknikaria izanikoa Galdakaoko ospitalean. Orain arte hartutako neurriak prebentziorako bideratuta ez daudelako. Eta askotan, hori agerian agertzen diren momentuetan, egoera larria da. Galdakaoko ospitalean prebentzioan lanean aritu zenez, Amaiak ongi ezagutzen du erizainen problematika. Kontuan hartu behar dugu, erizainon artean burnout sindromea arazo larria dela, azken erizainen behatokiaren arabera, erizainen 70% esan zuten erreta daudela. Erreta egoteaz gain, erizainek badituzte arazo zein arrisku gehiago eta ez txikiak. Aipatu behar ditugu ere kanpoko indarkeria. Gaixorengandik edo familiaengandik jasotzen ditugun erasoak. Erasoak jaso gaixoen zein haien senideen aldetik, gehi askotan sexismoa, are sexu erasoak beste profesionalen aldetik gainera. Jazarpenaren bideak anitzak dira, biktimen soslaiak bezala.
beti pentsatzen dugu, jasartua dana izan behar dela pertsona koitadu bat, pertsona ahul bat. Batzutan bada, ezintasunaren bat daukan pertsona, barriena izan dana enpresan, pertsona igual nahiko hurbila eta erreza dana eta ez duena malezirik ikusten, eta izaten da biktima, baina beste askotan dira pertsona arrakastatsuak, osea, pertsonak adime maila altukoak, lan arloan arrakasta handia daukatenak, eta orduan bihurtzen dira besteen inbidiaren diana. Era una persona noble, muy sencilla, soñadora, romántico, generoso, lo daba todo. Dani no se enfadaba. Podía tener un criterio diferente, pero no buscaba conflicto, no buscaba enfrentarse. Dani, neba Dani zari da arreba Rozio, Lasarte herrikoak. Entzutekoa da, goitik bera ere, zoritxarrez Roziok kontatuko diguna. Nolakoak izan ziren nebaren azken hilabeteak. Estuvo trabajando durante varios años de autónomo como transportista él, pero cuando empezó la crisis los clientes no eran puntuales con el pago. Poco a poco no pudo ser solvente la empresa y terminó por vender la furgoneta y trabajar para terceros, para asalariados. Y a la última etapa trabajaba para Transportes Gómez Noriega, conduciendo una furgoneta durante toda la noche hasta Benavente. Duerme por la mañana, se levanta a las 3 de la tarde, come, se ducha, se prepara, baja a tomar un café y comienza ya su jornada laboral a las 6 de la tarde y empieza a pasar por diferentes oficinas donde él tiene que ir recogiendo la mercadería que tiene que llevar hasta Vitoria y luego ya de Vitoria conducir hasta Benavente. Regresaba de Benavente, pasaba por Vitoria, otra vez por las otras oficinas hasta Irún y llegaba a casa a las 9 de la mañana. En realidad estaba haciendo el trabajo de 2 personas, porque trabajar, si tú tienes un contrato de 8 horas y dedicas 14 horas, estás haciendo el doble de tu horario laboral y el doble de lo que tienes pactado con el contrato. Cuando él pidió explicaciones a la empresa lo que le dice que esto es lo que hay. Él empieza a acusar la fatiga al mes de estar trabajando cuando ya iba perdiendo a razón de 1 kilo a la semana. Entonces acudió al médico de cabecera, le explicó que trabajaba de noche, que estaba muy cansado, que no podía recuperar en tanto cuanto se ponía otra vez a conducir sin haber descansado lo suficiente. Su idea era volver a trabajar en Barcelona. Ya habíamos hecho unos contactos y ya tenía un trabajo a corto plazo, pero no le dio tiempo, no llegó. De hecho, él decía, no llego, la semana que viene voy a hacer 41 años y no llego, Rocío, se me va la vida. Es que me estoy dejando la vida en este trabajo. Esa mañana, la del 22 de noviembre, a las 10 de la mañana, supuestamente es la hora que él tenía que descansar, me llama y me dice, Rocío, cuando me acuesto en la cama y cierro los ojos, solo veo las rayas de la carretera y las luces de los coches, de estar toda la noche conduciendo. Estoy tan cansado que no puedo relajarme. Entonces llamó a la empresa, le informó de situación, no me encuentro bien, no estoy en condiciones de conducir y la empresa le dijo, tómate lo que quieras, coge la carretera y la furgoneta y haz tu trabajo, que esto es lo que hay. A las 5 de la tarde, Dani volvió a llamar a la empresa. No he dormido, es el 5.º día sin dormir. No puedo ponerme al frente de un vehículo. Y el patrón dijo, esto es lo que hay.
Supongo que su hiperresponsabilidad de no entrar en conflicto por su manera de ser, que buscaba siempre soluciones en lugar de problemas, de alguna manera, pues eso fue el final. Cogió la furgoneta, fue hasta Irún, a la plataforma de Irún continuó hasta Benavente y en la carretera comarcal a las 1 de la mañana se bajó de la furgoneta, se roció con un bidón de gasolina y con un mechero se prendió fuego. Falleció a la 1 de la mañana del 23 de noviembre. Le faltaba una semana para hacer 41 años. Y en el momento que aceptamos una compra por internet, online, estamos iniciando un proceso en el que detrás de esa compra se activa un mecanismo, una logística, y son esas furgonetas que transportan los productos, la mercancía, la paquetería, sin ningún control. No hay ningún control de esta mercancía. No llevan tacógrafo estas furgonetas y muchas horas, muchísimas horas al volante que nadie controla. Dani se fue, pero se llevó un poquito de todos nosotros. Porque las ilusiones que él tenía se fueron también las nuestras. Ha sido muy duro para toda la familia la pérdida de Dani, y lo hemos perdido 2 veces. Uno, el día que murió, y 2, cómo la sociedad de alguna manera, con unas publicaciones nada rigurosas, nada acreditadas, pueden hacer una opinión de la situación que vive una familia sin conocerla, sin saber cuáles eran las condiciones laborales y lo que llevó a mi hermano a perder la vida en esa situación. Estresak jota langile batek baja hartzen duenean, askotan ez dugu ondo ikusten. Uste duzu ulertezintasun maila bat dagoela gizartean? Badau. Jende asko esaten dau, bueno, zeu zara ahula, zeu zara pertsona bat indargabea, ez dakizuz gauzak ondo ebaluatzen eta kudeatzen, iten dana da, bera errudundu. Eta orduan, pertsonak aukera askoz begiago galtzen dauz eta isolamendura iaia kondenatzen dugu. Eta jendearen epaiketa oso bortitza izaten da. Eta zergatik egiten du hori gizarteak? Bueno, nik uste dut, ni beti izaten dut, estresagaz gertatzen dela pizka bat, depresioagaz gertatzen dena. Hainbeste erabiltzen dugu estresa hitza eta depresio hitza modu, esan digun, lara arruntean, dano gauz estresauta denpora guztian, dano daukagu depresioa ia goizero, altzatzen garenean, gertatzen dena da, benetan estresa daukan pertsona bat daukagunen aurrean dela sindrome oso konkretua eta benetan eragin sakona dituena bera bizitako arlo guztietan ez gara gai ulertzeko. Bere estresa da pizka bat, bera dela flojoa, bera dela ahula, bera dela pertsona bat gaitasun bakoa, edo berari gainez egin diola bizitzak eta ez daukala temple nahikoa aurre egiteko gauzei. El proceso judicial no fue fácil porque tocamos a 10 despachos, a la puerta de 10 despachos de abogados de San Sebastián. Nadie nos quiso llevar el caso porque al día siguiente de la muerte de mi hermano, en la prensa había aparecido un titular: vecino de la Sarteoria muere a lo bonzo en Valladolid. Y abajo a continuación ponía, estaba tocado por la crisis. Mi hermano no estaba tocado por la crisis. Mi hermano era una persona feliz. Era una persona que le encantaba disfrutar con poca cosa de lo que tenía. No estaba ni agobiado, ni tocado por la crisis, ni tenía una depresión. Fueron las condiciones laborales, el agotamiento físico, lo que inmoral, que te lleva a estar en una vida en la que no te dedicas más que al volante
y no tienes opciones de disfrutar con los amigos, de la cuadrilla, ni de la familia. Estás siempre cansado, malhumorado de ese exceso de trabajo, con esa fatiga tan importante. No había ninguna condena en España en la que se hubiera condenado a un empresario por el suicidio de un trabajador. Como Dani en la carretera hay muchos detrás, y detrás de cada conductor hay una familia que le espera, que vuelva a casa. Y la audiencia provincial nos dio la razón. Fueron las condiciones draconianas que se impusieron al trabajador las causantes de la muerte del trabajador. Marca un antes y un después. Se puede condenar a un empresario que abusa de un trabajador, aunque el trabajador acabe suicidándose. A estos les han condenado y van a ir a la cárcel 2 años y 6 meses. Ya no les será tan fácil decir, esto es lo que hay. Nire bizitzaren liburuarekin jarraitu ahal izateko nire arratsalaren abesti burupagian badakit luzaro geldik egoten. Ez que bera da urdurienik, ja ez dakit hau dana da nire errue, bera egotan, baina nahi dut esan, nire urduritasune pasetatzetara berari. Baina ez da zure errue. Zu zauzazen moduen eta ez duzu aukeratu zuko lan egotea. Orduan, ez da zure errue. Bueno, bale, baina ulertzen duztu zu hori. Bai, baina ez duzu pentsatu zure errue danik. Bera holan dau, berak deko ama deko nama, eta bere amak deko zegoera batzuk. Eta ezin zara errudun sentitu, base zuk ez duzu behartu hauek gertatzea. Eta zure burua errudun ikusten duzu askotan? Bai. Bai, hori izan dututenaren, azkenean, buelten nintzenean, petzetan eman, eske bakarrik buelten hasi 3 egun, halko neban beste dozer gauza egin, ez dakit, saiatzen zara topetan, ia zer egin dozun zugutze harto. Eta, azkenean, euren erabaki hartu negon da. Nigaz berbain baino egin, azkenean ez da nik zeu zer egin dutela. Gaurko saioaren bukaeran bagatoz bueltan Janireren bila. Gogoratu, elkarrizketa grabatu genuela epaiketaren bezperan. Geroago argituko dizuegu zer gertatu zen. Bitartean, entzun diezaiogun Janireri etorkizunaz berbetan. Etorkizunean izango duzun ibilbide profesionalean, uste duzu esperientzia txarronek markatuko zaituela? Bai. Ganera, eske, pentsetan nabil beste zeo zer ikastea. Arlos aldatzea guztiz, eta aurrezkuntza ikastea, umeakaz ibiltea, azkenean uste dut beste sektore bat dela, beste modu bat dela gauzak ikusteko, eta egia esan da, ontze bertan hori dekot buruen. Karo, ni 5 urte egin dut enpresa honetan. Nire lan garrantzitsuena hau izen da. Beste enpresa batera joten badot, elkarrizketa bat egiten badot, eta referentziak eskatzen badabez, nire jefeak zer esango du. Niri buruz. Guztia basi zanean be eta kalera urten zanean ditz, hori, askotan ditu eta zelan zauz, esken hau superagobieta, base gainera urtetan azkalera eta mundu guztia galdetzen dozte, eta ez da erreza, ez? Eskenan nolako gauza baten erabakitzen dozunean, aurpegi emotea eta salatzea eta alde batetik dekona atzetik da hori, ez? Publiko egiten zara eta horrek gauza honak eta gauza txarrak dekoz. Sufritzen ez ikusteko, Janire sufritzen ez ikusteko, pasatu zaizu inoiz esatea ez jarri salaketa? Bai, noski, agian ez da politikoki zuzenena esatea, ez? Baina gure barne gatazka horretan lagun bezala, zuk pertsona bat, maite duzun pertsona bat horren gaizki ikusten duzunean, ere zure buruari galdetzen diozu, agian gehi presionatzen ari naiz, eta agian momentu honetan beharko lukeena da esatea, betu, jundaitezela popatik hartzera, eta aurkituko duzu beste gauza bat, baina ere banekien ere barrenean horrelako egoerak erreparazio bat behar dutela. Eta zeinek laguntzen dizu pixkat distantzia jartzen eta gauzak perspektiban ikusten? Jente gaz berbaitea, familia, lagunek,
azkenean neure kanpotik ikusten dabe. Bueno, nire ikuspuntutik, klaro, baina bai ikusten dabe hori, lana dala, ez dakit, nire sindikatua bai asko lagundu dozte, asko. Prozesu hauek ezin dira bakarrik egin. Gogorrak direlako eta bakartasun horretaz ere aprobetzatzen direlako enpresak, ez da. Beste egun batzuetako lekuetan baino nezakit desagertzen nire anima iparralderantz abila. Nire izta txikia da eta beti babestu nahi dozu, baina ezin da. Ezin da, eta holako kasutan ezin dozu eserrein. Beragaz egon, entzun, eta hori, saiatu gauza positiboak bilatzen eta hor egoten. Baina, bueno, hartu denpora. Hartu denpora, lasai hartu, eta listo. Eta bitartan aprobetxau dekosuna, dekosuzen momentuek, eta disfrutau bitu. Txau. Bai, hori bai. Hori bai. Zer. Zer. Oraindik arrotza llegatu ezen, horretan nahi dut egitan bihar zoriontxo izan nintzen leku horretako mai hartan, etorkizunean hantxe bertan egon nahi nuke. Irtetzeko gogoan Eta zelan gaur, azkenean telebistako kasuta. Ondo, oso ondo. Pasadan ni baino pentsetan baina nio. Indon hemen baino negarritzio. Sí, que beto. Baina oso ondo. Ezin más, ongara berbaiten eta oso ondo. Lasai. Bai, pentsetan baina asko lasai egonaz. Pentsetan baina gontzera txarro.